Eta bueno, aldi berean kontatu jaki aldetikan. Vegano inzea, Bai, zer delata? kontzientzia batik. Kontzientzia batik egin bat. Bai. Vale. Eta, prozesua izan da oso luzea. Oraindik ere geratzen Vale. zait. Zenbat denbora hasi zea eta noiz... Umea jaio zenetik hasi nintzen gehiago kezkatzen, ezta? Osea, jaio baino lehenago, bai, hori hau da 3 urte baino lehenago, 3 urte lehenago, barkatu, hasi nintzen, okel gutxiago jaten, enbutidoa kendu nuen, hori, bakarrik igual kalean jaten nuen okela edo arraina, eta etxean dana Barazkiak eta frutuak eta legumbrea eta hori dana. Vale. Eta ja umea jaio zanean ja ez dakit, kezka handitu inzan nire barruan. Eta Pentsatzen zeutziko deun behaientzako biara munian, ez da? Ez bakarrik animaliengatik, baita guregatik ere, eta inguru giroa, gure planeta. Orduan, ja lakteoak kendu nituen, arrautzak gero ere bai, arraina eta, bueno, dana, izan zen pizkanaka, baina eta duela urte bete, ja serio jarri nintzen, eta... Ez que berez, serio jarri behar da, bestela zaila izan behar du, ez da? Une oro dakazu leku guztietan gauzak arrautzakin, da gauzak esnekin, gauzak aragilakin... Eta bakarrik zauz, beti. Ja. Ze nire familian, eskerrak nire aizpa hasi zela ni baino lehenago, honetan, eta baina eske bestela bakarrik zauz. Eta oso gatza da, ze gure gizartean, Euskal Herrian batez ere, dana ospatzen dugu. Txerrikiekin, bai, baskatzen, esniakin. afaltzen, eta orduan zara familiako arraroa. Orduan, gogoratzen dut behin nire bikotekidearen amumak galdetu zidala. Orduan, zuk ja ez dozuz jaten bigarren platerak, ez da? Bai. Claro. Baina, edo plater kompletoagoak jaten ditut, edo ez dute ulertzen. Ja. Eta, karo, ama izan nintzenean asko argaldu nintzen, asko pilo bat. Eta oraindik ere ez dut berreskuratu, laktantzia batik eta hori danagatik, orduan beti izaten doztie, eske oso argala zauz, proteina falta jatzu, nutrienteak, ez daki zer, jan okela, eta analiziak egin ditut eta dana, eta superondo nago, inoiz baino beto, baina argalago. Ja. Pues, sin más. Eta adibidez, proteina hartzeko, eta bueno, tofu hartuko zu, txitxirioak hartzen dituzu, ez dakit, eta anakardoak, bai. Hori da gau guztiak, dana dia baliagarriak, baino, nahiko hartzen da jakitetan, betire bai hartu behar da, batzuk esaten dute igual gero omega 3 pizka behar dala, edo... Omega 3 fruitule horretan deko zu. Fruitule horretan, tope janbiarko zendun, ez da? Ez hainbeste. Ez hainbeste? Ez da inzaia. Ez da inzaia? Ez. Gure hori da, hain betiko zeakoak gehan nahi, hainbeste kostatzeko ni pixkan neandertala nahi, zebai alde hortatikan. Eta nik egia esan, gure baserrin... Etxean badekondik neandertal bat, ezakela zai. Etxea urrutira konbidar orduan, ez da? Hori da. Eta txeko guztik adibidez iten du orduan veganua, edo... Bai, etxean bai. Gero kalean ja bakoitzak nahi duena. Baina etxean... errespetatu egiten dira. Eta gogorraite zaizu zuri adibidez norbait, inbiri jamate izu norbait arrautza prejitua jaten nahi da nian? Beira, justo arrautza frigituak bai. Bai, eske hori izan, ni arrautza prejitu gabe, eske esatet igual ez dakit, igual... Arrautza frigituekin bai, baina hasten zara irakurtzen eta, bueno, konturatzen zara, beste aurrera pauso bat eman behar dozula, eta... Ja.